Bideo hastea kostatu zaigu, ze bai Markelek eta bai nik barretxo txiki bat daukagu aurpegian, atzo egun handia izan baitzen, Realak garaipena lortu zuen derbian eta nola gainera azkeneko minutuan Gorrotxaren golarekin 3 puntu beharrezko eta oso garrantzitsu lortu zituen Realak eta gainera noren kontra, Atletiken kontra, inoiz baino hobeto, ez, Markel? Bai, ezinezkoa egiten zaigu irribarrea kentzia, ze, azkenian ikusita emaitza, ikusita girua, ikusita Realaren eta zaletuen arteko elkartasun hori, ezinezkoa da igande goiz hau, pozik ezaztia, ez? Bai, horrela da, eta sentsazioa atzo Reala harreratik, jokalariei egindako harreratik hasi zela partida irabazten. Bai jokalariek, bai klubak eta bai zaletuek ulertu zuten zen olako garrantzia zuen partidak, ez soilik derbi bat zelako eta denoi gustatzen zaigulako partida hori irabaztea, noski, baizik eta Realak 3 puntuak behar zituelako, sentsazio onak egonkortzeko eta sailkapenean jauzi txiki bat egiteko, ez? Nahita ez izan kriston jauzia eta kriston aldaketa, Bai. Realak garaipenei jarraikortasun txiki bat eman behar zien eta atzo lortu zuen. Bai, garantzitsuena goruntz begira hastia da, eta Reala momentu honetan hortan ari da. Egisa asko sufritutako garaipena izan zala, baina ez zenun sentitxu Atletikek bi golak sartu ostian, anoetako harima beste gol bat sartzeko espiritu hori edo gogori bazegoala, eta azkenean bultzada horrek eraman zuela Reala, 82. Minutuan gola sartzera. Bai, agian hori izan zen partidako honena, ez? Realak bi bider aurre hartu zuela partidan, eta gero beste bi kolpe horiek jaso ondoren berriz altxatu zela lurretik, berriz, zutik jarri zela eta hirugarrena sartzea lortu zuela, ez? Egia zan guk armaietatik, nik behintzat nuen esperantza gehiegi garaipena lortzeko azken minutu horietan, ze ikusten nuen Atletikek aukerak izango zituela gola sartzeko, Realak aldaketak egin behar izan zituela eta batez ere lesio horiengatik, ez? Agian hori da atzoko partiak usten Bai, dizkigun albiste txarrak, ez? txarnak. Barreneren eta Zakarianen lesioak. Baina nuen ikusten Reala hirugarrena sartzeko gai, egia esan behar dut. Eta benetan hirugarren gol hori agian ano eta berrian gehien ospatu duan gola izan danik pertsonalki, eta nik uste dut Bai, zuk ere edo saletu gehienek bai, ere segurazki. horrela egin zutela. Ez dakit zenbat aldiz ikusi osun zu Gorrotxaren gola, baina 10 eta 20 artean egongo da, Bai, bai. kontua. Egisa da Realak sinetxin zuala azkenengo minutura arte, eta azkenean hori aurten behintzat azkenengo partietan ikusi ez dugun gauza bat izan da, ez? Orduan, Realak kapaz da, eta askotan aipatu du, eta hortik etorri dira Sergio Franciscoren kontrako kritikak, ze taldia badau, atzo ikusi genuen taldia da hola, gauza handixak itxeko, eta gauza kondo kudeatu ezkero, Reala kapaz da nahi duan guztia itxeko. Hau esan da, Sergio Franciscoren amaikakua, edo amaikako gustokoena definitzen ari dira ikusten ari gara, ze atzoko kasuan ere Sevillaren kontra bezala, bere amaikako tipikoa erabilizuan, ez? Egisa Jangel lesionatuta dagoela, baina bere ordez Carlos Soler sartu zen. Bai, eta oso garrantzitsua Jon Martin bezalako jokalariek jarraikortasuna izatea, Bai, Guedes entxufatuta egotea eta atzo ikusi genuen golarekin ere, eta bai, gero, bai, bai. hori ez, Sergio Franciscok aurkitzea edo ez tekla hori baizik eta bilatzea bere hamaika jokalariak pixka bat taldea egonkortzeko eta hortik aurrera talde oso bat eraikitzeko, ez? Gero garrantzitsua dira, bankillotik sartzen diren jokalariak ere, baina garrantzitsua da entrenatzaileak bere konfiantzazko jokalariak izatea hortik aurrera eraikitzen hasteko, ez? Eta hori pixkanaka Sergio Francisco aurkitzen ari da. Atzoko partida futbolistikoki ezen beste munduko ezer izan, Atletik ez dago maila honean, eta Realari ere kostatu egin zitzaion jokoari jarraikortasuna ematea, baina hala ere, golak egon ziren, espektakula egon zen, amaieran tangana hori ere egon zen, osea, Bai, benetako derbi bat izan zen, eta derbi bat aspaldi izan zen. ikusten ez genuen anoetan. Bai, egisa esan da bi taldek nahiko zur atera zian, ez? Presio gehiagorik egin gabe,
Estadistikoki ezin dugu gauza askorik nabarmendu, azkenean, derbisa da ez, tentsio handisa, baina estatistikak ez dakate ezer esanguratsua aipatzeko. Hori bai, atletiken kondua, ideia argi eta garbi bat atera zuen lehenengo minututik, eta izan zen ez presionatzia, ez? Ikusten genuen bai Remirok eta bai gure bi zentralak, bai Jon Martin eta bai Zubeldiak baloia zutela presionatzen, baina baloia lateraletan jausten zanean, bai. Orduan horrek ere bai erakusten diguz atletisen ideia presionatzia ez zala, ez? Eta Realaren kasuan berdin badakigu atleti kontraeraso horretan min handia egiten duan talde bat dala eta atzian itxoitea erabaki zuan. Eta hor ikusten da adibidez Realak ez zuela errekuperaketa bat ere lortu atletiken kanpuan. Bai, eta hori normalean Realak zelaiaren azkeneren horretan baloi ugari berreskuratzen dituela. Batez ere aurten. Realak erakutsi duena azken partidatan ere izan da, batzuetan baloi ateratzea kostate zaiola, eta atzo alternatiba interesgarri bat egon zen, zezuk esan duzun moduan, batzuetan atletik zain egoten zen pixka bat, eta hor Remirok Oiartzabal bilatu zuen 7 aldiz. Batzuetan irabazi zuen, nahiko baloi irabazi zituen uste dute Oiartzabalek, beste batzuetan ez, baina alternatiba hori bai egon zen, eta gainera, bi zentralen artean, bi zentral hauek, Bibian eta Laporte izan da, ez direla zentral esango du debilak, ez? Orduan, Realak bere jokoa inposatzea bilatu zuen, baina zaila izan zen. Gero golak, esan beharra dago, pixka bat kasualidades heldu zirela, ez? Hor sorte puntu bat ere egon zen, eta aurre hartu zuen, eta gero relajazio puntu bat ere, hori da beste albiste txar bat, relajazioa golen ostean. Bai, nik uste irudi, aipagarriena, Barneren kondukzio hori dala, ez? Ikusten dala argi eta garbi minduta da hola, ez dakigu nola iristen dan fondoko linea hortara, eta erdirak eta sartzia lortzen du Braisen golarentzat. Gero atletiken gola, klaro, zuke ipatu zuen bezala Reala lasaitu itxen da, falta itxen du Sergio Gomezek, eta nik uste barkamen askatzen gera uzala, baina alata guztiz ere atletikek Realaren bizkarra hartzia lortu zuan, eta Gorosabelen asistentziaren ondorioz, Guruzetaren gola etorri izan. Gisa da, Seviaren kontrako gol hoiek bezala, gol hoiek aldiala, ez permititxu edo behintzat ekidin, ez? Bai, izen bat aipatu duzu, atzo erabakigarria izan zena, eta oso garrantzitsua dela bere maila berreskuratzea, eta Brais Mendez da. Atzo gola eta asistentzia bat eman zuen, hemen ikuste duzu bere pasen mapa, edonondik agertu zen, baloia eskatu zuen, pixka bat motxila hori ez, hartu zuen, taldearen pixuarena, baloiaren jabetzan, batez ere, jokoan, eta hori oso garrantzitsua da, ze orain arte pixka bat deskonektatuta ikusi dugu, pixka bat apatiko xamar, eta atzo oso partida ona jokatu zuen. Beste jokalari bat entxufatzen ari dena ere, eta bigarren zatiko lehen minutuetan erakutsi zuena, Gonzalo Guedes. Ikusi dugu, atetik hurbil egon behar dela, areatik hurbil eta agian ez hain egalean, benetako arriskua sortzeko eta bere vertikaltasun hori eta arrisku hori aprobetxatzeko, ez? Eta vertikaltasun alda izan, zuk aipatu dituzun bi jokalarien kasuan beharrezkoa dena, ez? Ikusten dugu Braisen kasuan aurreruzko pase horiek diala garantzitsuenak, ez? Eta badirudi klik hori induala Braisek. Ze azkenengo aldixan nik uste Braisek trebetasun handixa dakala, baina nahiko segurola ibiltzen dela pasiekin, ez? Eta azkenean, arrisku hori hartzia, pase horiek ematia, azkenengo hiru erenian batez ere, Realaren onura agarria izango da. Eta Guedesen kasuan ikusten dugu kontrol hori, Laporten posizio hori irabazteko gol erdixa dala, eta benetan, ez dakit zuk nola ikusi zen, baina zuzenekuan, izugarrizko mugimendua izan zen, eta gero, esteriorekin amaitzian ja kristoneko gola, bihurtzen da. Bai, Guedesek Valentzian egiten zuena, ez? Azkenean, areatik hurbil duen kalitate bereizgarri hori aprobetxatu gola sartzeko. Atzo partida oso ona osatu zuen Guedesek, eta gero, badakizu zerrek eman zidan pena atzo, eta benetan, pena handia izan zen, Zakarianek gola sartu zuela, bere konfiantzarako oso gol garrantzitsua zela, ze gainera, saletuekin ospatu zuen, benetan barruan zuen amorru hori atera zuen, eta gero, jokoz kanpo zela adierazi zuen epaiak, baina horrek pena eman zidan, ze Zakarianek ere minutu onak jokatu zituen, Barreneren ordez atera zen, eta
Kopan jada gola sartu zuen, atzo esen gol hori markagailura pasatu, baina hor dago, ez? Entxupatuta dagoela Zakarian ere. Bai, gainera, gola sartu ostian Oiartzabalek Zakarian hartzen du eta bultzaren kontra bultzatzen du ospatzeko, ez? Horrek ere asko esaten digu, gero pena bat, ze lehenengo zatixan Barrene lesionatzen da, minduta ateratzen da, eta, pentsatzen du, Zakarianen ordua da, ez? Momentua da, Zakarianek, zetan dan kapaz erakusteko, baina eta guztiz ere ikusten ari gera, jarraikortasun hori, ez diola aukera ematen realeko amaikak horretan finkotzeko, ez? Orduan, momentuz ustot ez dakigula segertatzen zaionez Barreneri ez da Zakarianeri ere, orduan, itxoiten jarraituko dugu, baina ala eta guztiz ere, kubo sartu beharko dugu alde batian, eta Gedez beste batian, ze ostiralean partidakagu. Bai, oraindik ez daukagu parte mediko ofiziala, klubak ez du jakinarazi, baina, espero dugu oso larria ez izatea. Eta ja da partidaren amaierara joateko ekstasi momentu horretara. Amaierarik politxena, Aipatu beharra dago, baloi geldi batetik etortzen dela Realaren gola, Realaren korner batetik, pero Gorrotxak jaurtitzen du, jaurtiketa eskasa da, Oiartzabalek erdi asistentzia bat ematen dio, eta Gorrotxak arimarekin jaurtitzen du eta gola sartzen du, ez? Baina momentu hori benetan, nik uste dut Sergio Franciscoren garai berri honetarako garrantzitsua izango dela. Atzoko partidak badakigu ze garrantzia zuen, baina 3 puntuek eta batez ere luzapena, garaipena lortzeak asko esaten du eta mezua nahiko garrantzitsua da bai jokalarientzat eta bai zaletuentzat. Eta momentua ze garrantzitsua da ere ez? Ze gisa da, Gorrotxaren lehenengo jaurtiketa hori oso txarra dala, ez dakigu nola Oiartzabalen hanketan amaitzen du, eta ardiraketa txarra izan da ere, berriro Gorrotxaren hanketara bueltatzen da, eta gisa da, patua atzoko egunean holan amaitxu behar zuela erakutsi zigula, eta Gorrotxak danarekin, bere bihotz guztixarekin atera jaurti zuan, eta barruan amaitxu zuan. Ez dakitzu nola amaitxu zuen, baina ni Mariauta amaitxu nuan. Golaren ospakizun hori, egisa da derbisa beste modu batean ezin zuela amaitxu, ez? Realaren zat oso garrantzitsua, zaletuen zat ere, batez ere Sergio Franciscoen zat, ez? Arnaz hartu du Sergio Franciscok garaipena honekin, eta, konklusio orokorra hori izan daiteke, ez? Oxigenoa eman diola Realari derbiaren garaipen honek. Bai, eta are gehiago, nabarmentzekoa da ere, eta oso albiste ona, partida esela horra amaitu, baizik eta gero partidaren ondoren, ospakizun bat egon zelai guztiarekin, baina batez ere taldeak egin zuen bultzadarekin, jokalariak hurbildu ziren, jokalariak ospatu zuten, haienek mikrofono hartu zuen, eta konexio hori Realarena, taldearena, anoetarekin berreskuratzea oso garrantzitsua da, hemendik aurrera goruntze egiteko, ze orain arte, badakigu urte zaila izan dela eta batez ere emaitzak etxean oso kaskarrak izan direla, baina hemendik aurrera konexio hori mantentzea eta indartzea benetan ezinbestekoa dela taldeak gora egiteko. Orduan esango genuke, konklusioa, atzoko arratsaldea edo atzoko gaboa oso ona izan zela Realarentzat, bai orainaldian eta bai etorkizunerako. Hori da, eta gotorleku bihurtu behar du Realak, eta askotan aipatu dugun zaletuen eta jokalaren arteko esi hori hautsi egin behar da, ez? Egisa momentu honetan, gozoetan, denok gaudela pozik, baina arazoak datozenean elkartasun handixena hor erakutzi behar da, eta, elkartasunak, eta atzo erakutzi ziguten Realak eta zaletuek, bakigun nora eramaten gaitun. Orduan, hau esan da, Eltxeren kontrako partida, egisa esan da aurkari oso gogorra, bakigu ondo hasi duala denboraldia, hortaz, dinamika on honekin jarraitzu beharko du Reala, gauza politxak ekartzeko, eta batez ere postasuna ekartzeko asteburutan beharrezkoa dugula. Hori da.